Oso esperientzia ba, aldakorra izan zen guretzat. Egia esan da, oza, nik uste hor duztik nire bizitza profesionalan oso marka polita hau zizun. Aurrera gondorengo bateko moduko ba, klik hori egin genuen. Berria ondoren edo, bueno, ez dakit paraleloki, ari ginen, eh, onai genuen zerbitzu berri bat martzan jarri hemen e, sortzi urteko gutxikora bera, hemen sortzi urtetik orako gaztei zuzen duta. Eta igual, elburu nagusia zen, ba, beraien proiektuak e, erraztea, gure rola ba, bigarren neurrikoa ez, edo <coughs> bueno, pa, pausu bat atzera ematea, e, batez ere ba, beraien hortarako beharrezkoak diren trebakuntzak garatzeko, Eta orduan bai aprobetsatu genuen ba, berrian landutako puntu horretan ba, ba, zerbitzu hau beste modu batean irudikatzeko.